Etxeko langile egoiliarren 87% ez dute kobratzen legez dagokien gutxieneko soldata. Etxeko langileen elkartearen urteroko txostenaren ondorio deigarrienetako bat da hori, gutxieneko soldataren langa igoerak izan duen eragina kalkulatu dute eta lanaldiekin alderatu. Nabarmentzekoa da, etxeko langile egoiliarrek 49%, 1.200 euro baino gutxiago irabazten dituztela hilean, eta 9,3 ez direla 901 eurora iristen. Langile bat hilda Arrigorriagan objektu astun batek jota, istripua Arrigorriagako Konformados Facme enpresan izan zen eta ordu batzuk geroago zen Gurutzetako ospitalean. Eusko Jaurlaritzaren Segurtasun Sailak argitaratutako informazioaren arabera, objektu astun batek bularrean jo zuen gizonezkoa eta horregatik eraman zuten ospitalera. Istripuaren zergatiak ikertzen ari dira oraindik. Haren lankideek 2 eguneko greba antolatu dute. Gabon, lan istripuekin jarraiki Tubos Reunidos enpresan 2 langile zauritu dira lan istripu batean, horietako bat egoera larrian dago. Tubos Reunidos enpresak Amurrion duen fabrikan astelehenean 53 eta 55 urteko 2 langile zauritu ziren, goi-tentsioko aparatuak zeuden eremu batean mantentze lanak egiten ari ziren. Nerea Garzia. Goi-tentsio aparatuak zeuden gune batean lan egiten ari ziren 2 langileak. Ondorioz langile bat oso larri zauritu zen eta besteak zauri arinagoak jaso zituen. ELA sindikatuak azaldu duenez, 2 langileak azpikontratatutako enpresa batentzat lan egiten ari ziren. Azken asteetan hizpide izan den beste gai bat aipatzeko, izan ere oroimenezko zentroaren inguruko korapiloa askatu dute. Martxoak 3 elkarteak eta Memoria Garak instituzioen ekinbidea onartu dute. Nerea. Martxoak 3 elkarteak oniritzia eman dio erakundeek bidalitako azken proposamenari eta horrekin hitzitzat jo du abiatutako prozesua. Bestalde, Espainiako gobernuak iragarri du patronatuan sartzeko asmoa eta biktimen elkartea horren aurka azaldu. Bestalde, Frantziak esan du 2052 arte atzeratuko dela Euskal Y-arekiko lotura. Urtez urte atzeratzen joan dira abiadura handiko trenaren obrak. Eta Macronen gobernuak dio HTaren Bordele eta Kize arteko trenbidea ez dutela 2052 baino lehen amaituko. Vamos, por supuesto, a cumplir con nuestro plazo, con lo que a nosotros nos corresponde y, por supuesto, vamos a exigir al Gobierno de Francia que cumpla con lo que efectivamente nos dijo en esa cumbre de Barcelona y que también está pidiendo la Comisión Europea, y es acelerar esos plazos de inversión. Eusko Jaurlaritzak abisu horia ezarri du ostiral honetarako elurragatik Euskal Autonomia Erkidegoan. Elurkota 500-700 metrotan kokatuko da eta goizaldean euri txikia egingo du. Elurrarekin batera temperaturak behera egitea espero da eta barnealdean Araban izotz txikia egingo du. Hori dela eta abisu horia ezarri dute temperatura minimoengatik eta izotzagatik. Larunbatari dagokionez, temperatura minimoengatiko abisu horiak indarrean jarraituko du. Euskara eta ikastolak mintzagai 2023ko ibilaldiaren antolaketaren ardura Ondarroako Zubizahar herri ikastolari egokitu zaio eta maiatzaren 21ean 3. ospatuko da Bizkaiko ikastolen jaia Ondarroan. Ibilaldia ez da egun bakarreko jaialdia, urte osoan garatuz doan proiektua da eta horregatik gaurkoan 51. ibilaldiaren kanta eta bideoklipa aurkeztu dute. 3 hilabete baino ez dira falta Bizkaiko ikastolen jaialdia ospatzeko. Izan ere, kontuan izan behar dugu aurten hoi baino astebete arinago izango dela festa. Hau da maiatzeko 3. Igandean, maiatzaren 21ean, Ondarroan. Zeba, erronka sale amorratua naiz eta gustatzen zat orduan hori fusio horrek zela eskondu aldian elkarren artean. Eta bai esan da, elektronika pixka daka, bastante daka, baina adibidez estrofak askoz ere epiku hauak dira, askoz ere klasiku hauak, ez? Orduan mundu ezberdinak batzen ditut hemen.
benetan harritxu nintzun, zema jente etorri zan rodajea, zema jentek nahi ban parte hartu, jentin bat, ez da, horretxek ez, zelago gogoan oizei bialdize ospatzeko eta bideoklipin agertzeko bai, orduan, ni horretxaz galditzenaz, oso... Eta otsailaren 25ean egingo da 40 minutu rock bagatoz badatoz lelopean, pandemiak eragindako etenaldiaren ostean, bueltan da 40 minutu rock euskal presoei, errefusiatuei eta ieslariei elkartasuna adierazteko jaialdia. Hamaika telebistan 4:00 8:30 arte, zuzenean hainbat kontzertu ikusteko aukera izango da. Ongietorriak gaueko albistegira. Etxeko lanak eta zaintza lanak oso baldintza eskasetan egiteaz gain, ez dira legezko gutxienekoak betetzera ere iristen. Hala, kanpoko munduarekin ia harremanik ez duten barneko langile askoren bakardadeak eta paperik gabeko langile gero eta gehiagok enplegatzaileen gehiegikeriak jasan behar dituzte. Etxeko langileen 97%ak ez du kobratzen dagokion gutxieneko soldata. Hori da etxeko langileen elkarteak urteroko txostenen ondorio adierazgarrienetakoa. Bizkaiko etxeko langileen elkarteak Euskal Herriko etxeko langileen egoerari buruzko datuak zabaldu zituen asteazkenean. Elkarteak nabarmendu duenez, naiz eta ia langile guztiak altan eman dagon, gehienek legez kanpoko baldintzetan dihardute. Izan ere, txostenak jasotzen du beharginen 72ak beharko luketen baino lanaldi luzeagoa dutela. Hau da, 2-3 ordu baino gehiago egiten dute lan astean. Beraz, atzeden legedia ere ez da betetzen. Datu horiek langileen egoera lazgarria agerian uzten dute. Izan ere, etxeko eta zaintzako lanak oso baldintza eskasetan egiteaz gain, ez dira legezko gutxienekoak betetzen. Halaber, elkarteak egiaztatu duenez, ohikoak dira mespretsuzko esaldiak eta mehatzuak. Baita eskubideak ukatzea ere, erregularizazio ezak ahalbidetzen duen babesgabetasun egoera aprobetxatuz. Edonola ere, elkarteak argi utzi du gai horitako askok konponbide erreza izango luketela. Gehiegikaria horiei muga jartzeko borondate politikoa balego. Tartean, erregularizazioa simplifikatzea, gizarte arloko epaitegien jarduna arintzea eta gizarte segurantzaren bulegoetara aurrez aurre sartzeko erraztasunak ematea. Hain zuzen atzoko egunarekin lan berdina egiteagatik gizonek eta emakumeek ez dutela berdin kobratzen gogoratu dute sindikatuek eta hori konpontzeko neurri zehatzak aldegin dizkiete patronalari eta gobernuei. Soldata berdintasunaren aldeko nazioarteko egunean, soldata arrakala salatzeko eta sexuen arteko soldata berdintasuna aldarrikatzeko protestak egin ditu Labek Bilbon eta Iruñan. Labek Iparegoa Fundazioarekin batera soldata arrakalari buruz egindako azterlanak hainbat datu argira atera zituen. Tartean gizonezkoek batez beste 23,5% gehiago irabazten dutela Hego Euskal Herrian emakumeek baino.
Izan ere, labek dio, egun sexuaren araberako lanbanaketak eragiten duela soldata arrakala gehien bat, eta sektore feminizatutako eta maskulinizatutako hitzarmen kolektiboak alderatu ditu. Hala, lan hitzarmenik gabe jarruten duten 4 langiletik 3 emakumeak dira. Egoera horrela, sindikatuak eskatu du itunak berritzeko negoziazio kolektiboetan kontuan har dadila emakumeen diskriminazioa, baita lanpostuen balorazio feminista egin dadila ere. Era berean, sektoreetako soldatak parekatzeko konpromisoak hartzeko eskatu diete agintari politikoei. Baita, privatizatuta dauden sektore publikoko zerbitzuetan egoerari buelta emateko neurriak hartzeko ere. Soldata berdintasunaren egunaren karietara heldu den urtetik aurrera martxoaren 8 jaieguna izatea proposatu du Idoia Mendia, Eusko Jaurlaritzako lehendakariorde eta lan enpleguko sailburuak. Eusko Jaurlaritzako lehendakariordeak adierazi du urrats bat izango dela berdintasunaren kausaren inguruan sentsibilizatzeko. Beharrezkoa den guztietan errepikatu behar dugu emakumearen berdintasunaren kausa, demokraziaren kausa dela. Eta emakumeek ezin dutela askatasun osoa izan, ez direla lehen mailako herritarrak beren independentzia ekonomikoarako tresna guztiak ez badituzte. Batzuek datuen aurka diote oraindik ez dagoela diskriminaziorik gure gizartean, eta egia da gure legeek duela 4 hamarkada baino gehiagotik debekatzen dutela. Baina badakigu halaber nola erabiltzen diren legeen zuloak desberdintasun horri eusteko, hezkuntzan, etxeetan eta enpresetan ere. Horregaitik tresna guztiak erabili behar ditugu legeak betetzen direla bermatzeko. Emakumeek gizonek egiten duten lanaren antzeko lanagatik gauza bera irabazteaz gain, batez ere gizonek betetzen dituzten eta hobeto ordaintzen diren enpleguak lortzeko oztoporik ez egoteko. Bestaldetik, enpresa transnazionalen eta giza eskubideen euskal zentro bat sortzea aldarrikatu du Euskal Herria Kapitalari Planto plataformak. Hain zuzen, zentro publikoa sortzeko ez legezko proposamena eztabaidatuko da ostegun honetan Eusko Legebiltzarrean. Euskal Autonomia Erkidegoarekiko operatzen duten enpresa transnazionalen jokabidea kontrolatzea edo, ezta? Hau da, kontrolatzea bai EAen euren erroa, euren matriza daukaten enpresen jokabidea hauek 3. herrialdetan, atzerriko herrialdetan jarduten dutenean, eta baita ere atzerriko kapitalek gurera etortzen direnean eta bertan finkatzen direnean hauen jokabidea ere bai kontrolpedo fiskalizazio publiko-sozial baten pean kokatzea, ezta? Eta zentroene kontrolatuko lituzke batez ere enpresa transnazionalen impactu edo kalte ekologiko, lan arloarekiko, ekonomikoa, kulturalak, enpresa hauek eragiten dituzten orotariko inpaktuak, ezta? Eta puntu garrantzitsu, bereziki garrantzitsu bat izango litzateke giza eskubideen urraketaren gaineko beren berekiko kontrol bat ezartzea egitura honen bitartez, ezta? Hainbat, talde politiko eta parlamentari guztiekin, ez daukagu orain ideia bat ketaren ondorioa zein izan daiteken, beraz gu goaz baikor eta pentsatzen proposamena ez dela inolako zoramen bat, beste munduko hainbat lekutan antzeko proposamenak bultzatzen ari direla, eta beraz erabat razonablea dela eta orduan bakarrik geratzen zaigu eragile sozial gisa talde parlamentari eskatzea euren baiezko bozka edo bestela, ezeskoan zergaitia azal dezaten zentzuz, ezta? Tubos Reunidos enpresan 2 langile zauritu dira lan-istripu batean, horietako bat egoera larrian dago. Tubos Reunidos enpresak Amurrionduen fabrikan astelehenean
53 eta 58 urteko bi langile zauritu ziren goi-tentsioko aparatuak zeuden eremu batean mantentze lanak egiten ari ziren. Ondorioz, langile bat oso larri zauritu zen eta haren ondoan zegoen beste behargin batek zauri arinagoak jasan zituen. Eta pentsioen murrizketa galaraztea eskatu die ELAk alderdiei. Pedro Sánchezen gobernuak pentsioak murrizteko duen asmoaren aurka mobilizatu da ELA Iruñean. Nafarroako sindikatu medikoa aurre akordio batera heldu da gobernuarekin, haren batzarreko kideen 3 laurdenen babesari esker. 17 egun greban eman ostean, greba bertan behera uztea erabaki dute zirriborro bat sinatu eta gero bertako 2 neurri garrantzitsuenak hurrengoak dira. Alde batetik lan karga murriztea egunean 32 paziente eta bakoitzeko 12 minutuko eta bestetik hilean 400 euroko soldata igoera. Aurre akordio hau sinatu badute ere, sindikatu medikoek abisatu dute epea jarri dutela adostutako neurriak bete daitezen. Martxoaren 15. Badirudi Nafarroako sindikatu medikoa aurre akordio batera heldu dela gobernuarekin, haren batzarreko kideen 3 laurdenen babesari esker. Hala ere, parlamentuaren onespena behar du oraindik aurre akordio honek. 17 egun greban eman ostean lanuztea bertan behera uztea erabaki dute zirriborro bat sinatu eta gero. Bertako 2 neurri garrantzitsuenak hurrengoak dira. Alde batetik lankarga murriztea egunean 32 paziente eta bakoitzeko 12 minutuko esleipenarekin, eta bestetik hilean 400 euroko soldata igoerarekin, eta ez 1000 eurokoa haiek eskatu bezala. Aurre akordio hau sinatu badute ere, sindikatu medikoak abisatu du epea jarri duela adostutako neurriak aurrera eraman daitezen, martxoaren 15. Aipatutako neurri horiek martxan jarriko ez balira, greba berrartuko dutela esan dute. Han decidido que el acuerdo es aceptable, sin tirar cohetes es aceptable, pero que necesitamos garantías de que se va a cumplir. Y entonces nos han pedido que efectivamente desconvoquemos la huelga hoy, pero que inmediatamente volvamos a convocar una huelga indefinida a partir del 15 de marzo para garantizar que este preacuerdo se va a cumplir. Y me parece una postura de lo más razonable. Hori bai, esklusibotasuna akordio honetatik kanpo geratu da, aurrerago lantzeko gobernuaren konpromisuarekin. Gogoratu behar dugu, hauxe izan dela konturik polemikoena gizarte mailan eta osasuneko intersindikalak mantentzeko eskatu zuela mobilizazio ezberdinetan. Joan den otsailaren 15ean Osasunbideko eta Foru Administrazioko milaka langilek eta zerbitzu publikoen defentsarekin konprometitutako herritar askok Iruñeko kaleak bete zituzten. Zerbitzu horiek ematen dituzten langileentzako lanbaldintza duinak aldarrikatuz, baina Nafarroako gobernuaren itxikeria eta negoziatzeko borondaterik eza salatzeko berriro kaleraterako dira bigarren aldiz. Labek, SAEK, UGT, ELAK eta Comisiones Obrerasek osatzen duten Osasunbideko intersindikala.
venía, podría haber abortado, hijo de puta. Hizkuntzari heltzeko berriz, Ipar Euskal Herrira begira jarriko gara, izan ere Seaskako 21 gurasok eta langilek ekintza bat egin dute Bordeleko errektoretzan, ikasleek azterketak euskaraz egiteko eskubidea aldarrikatzeko. Sarrerako atea kateatu dira batzuk eta eraikinaren teilatura igo dira beste batzuk. Orain aski blokatzen dugu eta aski dutela eien lana egitea eta Parisetik Bordalera Baionara eien artean akomatu behar dugu erantzun bat. Mespritsua erakusten haukute, beraz, gure blokatzen ditugu eta ez dugu amor emanen. Bordaleko jendeekin ez dugu mintzatu nahi, guk nahi dugu erantzun bat. Eta ez paliman dugu erantzunik, ebe urgunago joanen gira, eta jarruteriakin presgirela orain. Euskaraz, azterketak! Eta Gasteizera saltoez aurrera esatzera egon ondotik, Martxoak 3 elkarteak eta Memoria Garak bide eman diete biktimen oroimenezko zentroaren fundazioaren estatutuei. Elkarte memorialistek jakinarazi dute oniritzia eman diotela instituzioek urtarrilaren 26an bidalitako azken proposamenari eta horren bestez itxitzat jotzen dituztela Memoria Gunearen oinarriak esartzeko abiatutako negoziazio prozesua eta azken asteotako deiak, mezuak eta dokumentuak trukatzeko fasea. Martxoak 3 elkarteak oniritzia eman dio erakundeek urtarrilaren 26an bidalitako azken proposamenari eta horrekin itzitzat jotzen du Memoria Gunearen oinarriak ezartzeko abiatutako negoziazio prozesua. Astelehen honetan batzarrean onartu zuten proposamena eta Memoria Gara plataformak bat egin du erabakiarekin. Erabaki du eztabaidatzea eta bozkatzea urtarrilaren 26an jasotako dokumentua izan ere erakundeek dokumentu horri izaera definitiboa edo behinbetiko eman zioten eta horrela onartuta orain Martxoak 3 elkarteak eta Memoria Garak itxitzat jotzen dute negoziaketa fase hau eta argi eta garbi esaten dute orain ardura guztia dagoela erakundeen teilatuan eta euren esku dagoela aurrera egitea prozesu honetan, beti ere adostutako akordioak errespetatuz. Memoria Gunea abian jartzeko akordioak 3 oinarri edo baldintza izango ditu. Lehenik eta behin 2021eko hitzarmena martxan jartzea, edukiak eta sinatzeko gehienez 6 hilabete dituzte. Bigarrenik helburuei dagokienez ikuspegi dinamikoagoa eta etengabe eguneratzen dena gehitzea eta maila guztietan egiaren, justiziaren, aitortzaren eta erreparazioaren eskubideak aldarrikatzea. Azkenik, Martxoak 3ko biktima batek ez du fundazioaren ohorezko zuzendaritza kargurik beteko, baina horren ordez, lehendakari ordetza karguan izatea onetsi dute elkarteek. Bestalde, azken egunotan Espainiako gobernuak patronatuan sartzeko asmoa iragarri du. Aurrekontu orokorretan proiektuarentzako 600.000 euro bideratu ostean. Eusko Jaurlaritzak, Arabako Aldundiak eta Gasteizko udalak ziurtatu dutenez ez dute eskaera ofizialik jaso.
Biktimen elkartea berriz erabaki horren aurka azaldu da. Espainiako apezpikuen batzordeari kritika egiten dioten kartelak agertu dira Donostiako markesinetan. Askabide sexu osasuneko klinikaren gertu agertu da kartela. Klinika muturreko talde katolikoen jomuga izan baita azken hilabeteotan. Irutxuluko hitzak azetak zabaldu zuenez, Promedios enpresak kendu egin zuen kartela astearte gauean. Muturreko talde katolikoek eta eskuin muturrekoek protesta ekintzak egin izan dituzte Askabiden lanean ari direnen eta ara laguntza eske doazen emakumeen aurka. Memoria historikoa hitz egin dugu egun hauetan eta horrekin lotuta bada berri gehiago. Beste 4 kereila aurkeztu dituzte erregimen frankistaren krimenengatik. Memoria demokratikoaren legeak nazioarteko itunak betetzera derrigortzen du eta auzitegiei eskatu diete kereilak aintzat hartzeko, diktadurako torturek eta krimenek ez dutelako preskribatu. Frankismoaren biktimek 30 agente baino gehiagoren aurkako 4 kereila aurkeztu dituzte gizartearen aurkako krimenengatik. Hala jakinarazi du astearte honetan Argentinako kereilaren aldeko estatuko koordinakundeak Madrilen. Salatutako kasuak Montxo Reboirasen hilketa eta Vicenta Limaña, Maria edo Julio Pachecoren aurkako torturak dira. Kereila horien artean Maria Concepción edo Gilena dago, Iruñeko epaitegietan aurkeztutakoa. Maria Concepción edo gogorazi du torturak jasan zituela 1963ko ekainean. 19 urte zituelarik Iruñeko telefonikaren eraikinetik sindikatu baten eskuorriak jaurti eta banatu ondoren. Azaldu duenez, etxera itzuli zenean jendea zegoela ikusi zuen eta bat-batean bere burua eskaileretan bera erortzen ikusi zuen. Komisarian zegoela, irainak hasi eta hainbat polizien artean jipoitu zuten, burutik oinetara sabelarekin ankertuz. Bizi guztirako markatuta irten zen, umetokia eta maskuria lekuz aldatuta hainbat orno deskolokatuta eta lesio kronikoak zituela. Ospitalean hilabete eman ondoren poliartrosia diagnostikatu zioten kolpeengatik. Pistola buru gainean jarri eta tiro egitearen mehatxu egiten zioten. Edo kasaldu duenez, emakume gisa ere erabili egin zuten. Biluzteko eta titiburuak erakusteko agindu zioten, haiek ukitu zitzaten salatu duenez. Espetxeetako baldintza txarrak ere gogoratu ditu. Naiz eta orain arte aurkeztutako kereiek ez zuten arrakastarik izan edo kereia aurkeztea erabaki du. Argitara ateratzeko eta hainbeste presok pairatutakoa ikertzeko beharrezkoa dela iritzita. Eta frankismo garaian errepresaliatutako emakume eta gizonei salatzeko eta bat egiteko deia egin die. 2025 amaierarako berriztagarriak izango dira energia iturri nagusiak. Gaur-gaurkoz ikatza da argindarra sortzeko iturri nagusia munduan, baina nazioarteko energia agentziak uste du 3 urte barru berriztagarriak izango direla. Txina izango da berriztagarrien hazkunde handiena izango duena. Pandemiaren eta Ukrainako gerraren ondorioz eztanda egin du energiaren munduak, eta horra hor energia segurtasuna hankaz gora jarri da. Arrazoi horiek medio eta klima larrialdia ahaztu gabe trantsizio energetikoa nagusitu da. Testuinguru horretan Europar batzordeak azkartu egin nahi ditu energia berriztagarrien proiektuak. Bada, Justu nazioarteko energia agentziaren arabera 2025 urtearen amaierarako iturri berriztagarriak izango dira argindarra sortzeko bide nagusia munduan. Definitely we see an acceleration, a strong acceleration of clean energy transitions. Gaur-gaurkoz ikatza da argindarra sortzeko iturri nagusia, baina energia agentziak uste du ikatzaren erabilera zertxo eta palduko dela, eta berriztagarrien hazkundea iritsiko dela. Nuklearra da goranzko joera duen beste argindarra iturria, eta bere horretan mantenduko da gasa. Ildo horretan datozen 3 urtei begira, berriztagarrien eta nuklearraren bidez erantzungo zaio energia eskariaren igoerari. Argindar eskariak etengabe gora egiten jarrituko duela aurreikusten da. Dena den berriztagarriek bezalako iturriekin CO2 isuriak mantendu edo jaitsi egingo dela uste da, argindar gehiago ekoiztuko den arren.
Txina izango da aitzindari, berriztagarrien hazkunde handiena izango duena. Jarraian India, Europa eta Amerikako estatu batuak izango dira energia berriztagarrien munduan hazkunde handia izango duten inguruak. Hain justu herrialde horiek dira energia gehien kontsumitzen dutenak. Hala nola munduko argindar eskariaren eren bat Txinarena izango da 3 urte barru. Euskal Herrira itzuliz petrolioa da nagusi, baina energia berriztagarrien proiektuak ere gorazko bidean dira. Horren aldeko apostua egiten ari dira. Momentuz iturri berriztagarriek energia kontsumaren 9% hornitzen dute Euskal Herrian. Bestalde, Herriberan 4 parke eoliko eraikitzen ari dira, 157 milioiko inbertsioarekin. 4 parkeak pixkanaka jarriko dira martxan, aurtengo maiatzetik irailera bitartean, eta urtean 431 gigabateko energia elektrikoaren ekoizpena sortuko dute, 122.000 familiaren kontsumo elektrikoaren baliokidea. Nafarroako lehendakari Maria Txibitek Herribera bisitatu du. Elecnor taldeak Enerfin enpresarekin egindako parke eoliko baten eraikuntzan izan da. Koreiatik gertu den Korral del Molino lehenengo parke eolikoan. Proiektu hori foru interesokotza jo zuten 2020an, eta 157,4 milioi euroko inbertsioa du. Orotara 4 parke eoliko dira. Beste 3 parke eolikoak erekitzen ari da udalerri horretan, Tuteran eta Fonteiasen. 4 parkeak pixkanaka jarriko dira martxan aurtengo maiatzetik irailera bitartean, eta urtean 431 gigabati orduko energia elektrikoaren ekoizpena sortuko dute, 122.000 familiaren kontsumo elektrikoaren baliokidea. Txibitek Nafarroak energia berriztagarrien alde egiten duen benetako apustu integrala azpimarratu du Herriberan. Creo que Navarra está haciendo una apuesta real por esa transición energética. Elecnor taldeak proiektu horretan 157 milioi euro inbertitu ditu, eta diru laguntza zuzenez zein zerga kenkarien bidez babes publikoa izan du. Orotara 4 parkeetan 24 haizerrota dira, eta haizerrota horien instalazioari eta argindarreko izpenari esker 107.000 tona CO2 isurtzari utziko zaiola dio gobernuak. Frantziak esan du 2052 arte atzeratuko dela Euskal Y-arekiko lotura. Macronen gobernuak dio HTaren Bordel eta Kize arteko trenbidea ez dutela 2052 baino lehen amaituko. Horrek Euskal Y-arekin egingo duten lotura ere zeharo atzeratzen du. Izan ere, hasiera batean, Ipar Euskal Herriaren eta hegoaldearen loturak 2030erako egon behar zuen amaituta. Urtez urte atzeratzen joan dira abiadura handiko trenaren obrak. Euskal Herriari dagokionean gainera, Euskali delakoaren eta Ipar Euskal Herriko lotura amaituta noiz egongo den oraindik zehazteke dago. Frantziako Macronen gobernuak dio HTaren Bordel eta Kize arteko trenbidea ez dutela 2052 baino lehen amaituko. Horrek Euskaliarekin egingo duten lotura ere zeharo atzeratzen du. Izan ere hasiera batean Ipar Euskal Herriaren eta hegoalden loturak 2030erako egon behar zuen amaituta. Frantziak atzerapen horiek administrazio arloan izandako arazoekin eta krisiak aurrekontuetan izandako ondorioekin argudiatu ditu. Atzerapen horien berri hartarazi ondoren, Aitor Estebane Aiotako bozeramaileak Kongresura eraman du gaia eta Pedro Sánchez Espainiako presidenteari galdetu dio ea atzerapen horiek egiaztatu ditzakeen. Nosotros también nos vimos sorprendidos por esa publicación del organismo francés. Gaineratu du Europar Batasunarentzako estrategikoa dela Madrid-Gasteiz-Kize Paris arteko trenbidea, eta azaldu du Espainiaren esku dauden azpiegiturak 2030erako prest egongo direla, Euskaliaren zatia eta Gasteiz-Burgos artekoa. Vamos, por supuesto, a cumplir con nuestro plazo, con lo que a nosotros nos corresponde, y por supuesto vamos a exigir al gobierno de Francia que cumpla con lo que efectivamente nos dijo en esa cumbre de Barcelona y que también está pidiendo la Comisión Europea, y es acelerar esos plazos de inversión. Dena den Frantziaren aurkako kexa ofizial bat aurkeztuko duela iragarri du, eta ildo horretan azpimarratu du Europar Batasuna Espainiaren alde dagoela auzi horretan. Hain zuzen inguruneari lotuta, Euskal Herriko 5 ibai birnaturalizatzeko proiektua bultzatu dute.
John San Pedro Basque Center of Climate Change ikerketa zentroko kidea elkarrizketatu dugu gaurkoan Hamaika Telebistan. Ikertzailearen esanetan ezohiko gertaera asko gertatu dira azken urteetan eta horrek kontzientzia klimatikoa handitu du jendartean. Horrez gain adierazi du erregai eta gasaren urritasunaren ondorioz argindarraren prezioa igo dela eta horrek ere klima larrialdia lehentasun sozial bilakatu duela eta instituzioak bultzatu dituela neurriak hartzera. Uste dut prozesu bat izan dela, azken urteotan ikusi dugu nola, izan ditugun bero boladak eta gero eta bataz besteko temperatura gero eta altuagoa da. Eta nik uste du jendeak hori ikusten hasi dela gehiago, azken urteotan ere hau ezohiko gertaera asko egon dira eta hori jendeak ikusi du. Eta nik uste dut horrek asko bultzatu duela ere, kontzientzia klimatikoa eta akzio klimatikoa aurrera. Eta bestalde batetik ere nik uste dut hori orain izan dugun erregai edo gasaren urritasunaren ondorioz eta horrek egin du argindarraren prezio igotzeak, horrek ere nik uste dut kontzientzia klimatiko gutxiago daukan jendeak ere klima krisia bere lehentasun bat bilakatu da. Orduan nik uste dut prozesu eta prozesu honen ondorioz nik uste dut agintari politikoek hori klima krisia beren agenda politikoen erdialdean ipini behar izan dutela. San Pedroren esanetan ingurumen inpaktuari modu zabalean erreparatzea garrantzitsua izango da trantsizio energetikoa egiteko. Zentzu horretan diot trantsizio energetiko hori ezinbesteko ardatza dela, baina badaudela beste lehentasun batzuk ere, lur edo basoen kudeaketa edota biodibertsitatearen babesa, besteak beste. Trantsizio energetikoa nik uste dut ezinbesteko ardatz bat dela, baina kontuan izan behar dugu ere badaudela beste lehentasun batzuk eta beste ardatz batzuk. Adibidez, lur edo basoen kudeaketa edo biodibertsitatearen babesa ere lehentasun sozialak izango dira. Eta orduan, gu badakigu energia berriztagarrien garapen masiboak beste lehentasun hauekin gatazkan ere sartu daitezkela. Eta orduan, nik uste dut ingurumen inpaktuaren azterketa ezinbestekoa izango dela. Adibidez, energia eolikoak edo eguzki energiak behar duten lurra beste ekoizpen batzuekin sartuko da gatazkan. Eta hori ikuspuntu zabal batetik ikusi beharko dugu. Eta bestalde batetik energia eolikoak badauzka beste arazo ekologiko batzuk, animalientzat edo paisaiekin erlazionatuta. Orduan, nik uste dut ingurumen inpaktua modu zabal bateaz ikustea ezinbestekoa izango dela trantsizio zentzudun bat izateko. Azken urteetako goibilerak izan ditu hizpide eta nabarmendu du horien edukiak aldatu egin behar direla benetako konpromisoak ikusteko. Egiptoko bilkura aukera galdua izan dela dio, ez delako karbono dioxidoaren isurketak murrizteko neurririk hartu. Gu egin dugu gure zentroan egin dugu estatu mailarako analizia eta ikusi dugu 2022an beste bi urteekin konparatuta emisioak gora egin dutela. Eta daude bi arrazoi nagusi. Eta lehenengoa da gurpil efektu bat, klima aldaketak dakartzan lehorteak, horrek energia hidraulikoaren potentziala gutxitu du. Eta orduan elektrizitatea hidraulikoarekin ezin badugu egin, gaza erabili beharko dugu. Eta horrek igotzen ditu emisioak. Eta beste alde batetik ikusi duguna da mugikortasunarekin lotuta. Mugikortasunaren emisioak ez dira aldatu, naiz eta erregai fosilen prezioak aldatu, ez dugu ezer ikusi. Orduan hor ere beste ardatza hor dago, nik uste dut. Horrez gain, temperaturei dagokienez, azken 8 urteak izan dira erregistroak daudenetik beroenak eta horrek dakartzan ondorio ez mintzatu da, entzun. Bai, ez zaten zuen bezala, horrela jarritzen bat dugu temperatura, bataz besteko temperaturak eta baita ezohiko gertaerak, bero boladak edo lurteak gertatzen jarraituko dira. Eta horrek badauka inpaktu zuzena, hainbat sistemetan, baina adibidez gizakientzat badauka inpaktu zuzena. Gu badakigu edo urtero ikusten dugu bero boladekin lotutarako heriotzak igotzen ari direla toki guztietan. Eta baita kutsadurarekin lotutako heriotzak ere, uste dut daukagun Estatu Espainiarreko azken datua dira 5.000 heriotz kutsadurarekin lotuta. Eta nik uste dut datu kezkagarriak direla, eta hori da horrela jarraitzen badugu alako gauzak izango dira, edo baita nekazaritzarako, nik uste produkzioa murriztuko da, dauzkagu alako temperatura altuagoak, edo gertaera, edo lurteak, eta horrek nekazaritzaren taz, inpaktu zuzen bat izango da.
Gai aldatuta otsailaren 25ean, larunbatean egingo da 40 minutu rock bagatoz badatoz lelopean. Pandemiak eragindako etenaldiaren ostean, bueltan da 40 minutu rock euskal presoei, errefusiatuei eta iheslariei elkartasuna adierazteko jaialdia. Hain zuzen ere, jaialdiari buruz hitz egiteko pantailaren bestaldean Aitziber Areitio eta Nes Baños antolakuntzako kideak dauzkagu. Gabon, bioi. Ematen du arazo teknikoak ditugula, tartetxo bat eta berehala gatoz bueltan. Bai, orain baditugu pantailaren beste aldean, Aitziber Areitio eta Nes Baños antolakuntzako kideak, 40 minutu rock antolakuntzako kideak. Gabon bioi. Gabon. Bueno, ja da muntaketa lanekin jotak egongo zaret, ez da? Bai, hori da, eguaztenetik atzo hasi ginen montaje lanetan, eta momentuz martza honien gabiz. Eta bizerre azkenengo egune montajiena eta ritmuek holan jarraitzen dauen. Esan dugu, jada, ez da, pandemiak eraginduen etenaldiaren ondoren indartzu bueltatu da 40 minutu rock jaialdia. Zer ikusi dezakete larunbatean Durangora bertaratzen direnak? Bai, azuk esan duen, bi urten ostien indartzu eta gotu gatoz bueltan. Eta, landako horbiltzen dienak, espero daigun giro zosuntzu bat ikusti, eta, behietako lanan emaitzan karteletako kontzertutaz pasatzea. Eta hori, kartelien reflejo gure izan dugun anistasun eta hori, pizkat emakumeen presentzia eta euskidien presentzia egotia. Eta, orokorrien elkartasun adierazpen erraldoi bat izetia gure guaz, espero daigun, hori islatie zapatuen landako. Eta nolako harrera espero duzue aurtengoan? Harrera bero bat, ez? Azkenien 8.000 pertsona batuko gara aldarrikapen baten alde, eta azkenien ikusten dabe bai euskal presuen problematiki reala dela, eta jentiek hori presente dekola, eta jaialdi hau elkartasun molde horren erakusle izan da ditela. Leloari erraparatuko diogu orain, bagatoz, badatoz, hitz joko horrekin etxera bidean dauden presoen alde egiten duzuelako. Espetxe politika eta nere aldaketak eman dira azken aldian, baina oraindik asko dago egiteke. Zein da zuen irakurketa? Bai, azuk izan duen, azken urtietan presoen egoeri asko aldatu da, eta hurbilketa asko mondie, eta hori posagarritze da, baina jaialdi zen helburue berdin izaten jarraitzen da. Eta azken preso etera hartu arte, 40 minutu rock ez da desagertuko. Eta, egoera politikoa aldatu dela eta pizkat hori ekitaldi zen islatuko da. Jenti egongo testu inguruen kokatu eta pizkat jaialdi zeri berak dekon pisu politiko emoteko. Eta, azkenien bai, badalako 40 minutu rock, manifestazio eta barrez gain, beste modu bat borrokatzeko eta honen adibide dira 40 minutu rock eta gainontzeko elkartasun jaialdi guztiak.
Esan beharra daukagu ere Hamaika telebista jaialdiaren babesle dela, eta gogoratu beharra daukagu, 4:00 8:30 arte zuzeneko kontzertuak eskainiko ditugula. Ez dakit jada sarreraren bat eskuratu daitekeen oraindik? Azkenengo bi astietan lehen esan moduen, ondela bi aste soldauta engainun eta sarrerak ez dauz, eta hori zuk esan duzu moduen, Hamaikak zuzeneku egingo dau, pizkate presuen gana gehiago hurbiltzeko alegin baten eta espetxietatik jaialdi honen berotasune haurek be sentidu deixien. Utziko zaituztegu hor, momentuz lan asko daukazuelako aurretik, ia dena ondo doan asteburuan. Mila esker neskak, gurekin egoteagatik. Eskerrik asko zuei, Gabon. Eta aurrera jarraituko dugu albistegiarekin, izan ere kultura arloan Mailua Gara lelopean 150 euskal sortzaile bilduko ditu Loraldia festivalak. Martxoaren 9-tik 26-ra askotariko 21 proposamen taularatuko dituzte Bilboko 14 guneetan ikusi. Gurutzaketa galdu da, galdu down for ja berando da igual eskerrak emateko, baina egoera hartan, amets txarra hartan harrapatuta geunden presoen egoera aipatzearen kanpoan ez da. Teia gorriorama grisak itxilean laztantzen. Eta datorren otsailaren 25ean Iruñeko Donibane auzoko bizilagun talde batek antolatu duen kontzertu berezia aurkeztu dute. Zuregatik rock Atarrabiako totem aretoan egingo den kontzertuan, Zartako, Arkada eta Afu musika taldeak arituko dira. Hemen elkartu garenak Donibaneko bizilagunak gara. Eta bertan, bildu gara hurrengo otsailaren 25ean antolatu dugun kontzertu berezia aurkezteko asmoz. Zuregatik rock. Donibane, auzo bizia izan da beti. Egitasmo, proiektu, protesta eta gertakari ezberdinak zeharkatu dute. Eta horietako espazio naturala izan da. Auzo mailako borroka eta dinamikek markatu dute hemengo bizilagunon bizia, gure egunerokoa. Paguada parkean egin nahi zuten gasolindegiaren kontrako protestak, greba. Hala ere, ez da erraza izan auzo honetan euskalduna izatea edo abertzale sentitzea. Euskal Herriaren aldeko lana egin eta auzoa eraldatu nahi izatea. Pairaturiko gertakari ezberdinak oroitzeko espazioak behar ditugu. Elkarrekin konpartitu, besarkatu eta baita malkoak isurtzeko ere. Batzuetan, elkarrekin abestu, dantzatu eta gozatu beharra dugu. Zauriak itxi bai, baina batez ere, oroimena oinarri, etorkizuneko Euskal Herria marrazteko, sentitzeko eta ul. Untza taldeak amaiera eman dio bere ibilbideari, 5 disko eta 100 kontzertu egin ondotik agurra iragarri du Untzak. Durangoko Landako gunean emango dute kontzertua larunbatean, 40 minutu rock jaialdian eta 2024ko otsailaren 3rako azken kontzertua iragarri dute Miribilan.
2023ko ibilaldiaren antolaketaren ardura Ondarroako Zubizahar herri ikastolari egokitu zaio, hala maiatzaren 21ean 3. ospatuko da Bizkaiko ikastoleen jaia Ondarroan. 2023ko ibilaldiak jada badu kanta eta bideoklipa. Hiru hilabete baino ez dira falta, Bizkaiko ikastoleen jaialdia ospatzeko. Izan ere, kontuan izan behar dugu aurten, hoi baino astebete arinago izango dela festa. Hau da, maiatzeko 3. igandean, maiatzaren 21ean, Ondarroan. Zeba, erronka sale amorratua naiz, eta gustatzen zat orduan hori fusio horrek zela eskondu aldian elkarren artean. Eta bai esan da, elektronika pixka daka, bastante daka, baina adibidez estrofak askoz ere epiku hauak dira, askoz ere klasiku hauak, ez? Orduan mundu ezberdinak batzen ditut hemen. Benetan harritxu nituen, zemat jente etorri izan rodajea, zemat jentek nahi ban parte hartu, jentin ez da borretxek ez, zelago gogoan oixe bialdize ospatzeko eta bideoklipin agertzeko bai, orduan ni horretxaz galditzenaz, oso bereziz izan da. Eta zineman Esti Urresola zinemagile arabarrak 20.000 especies de abejas filma aurkeztu du Berlineko sail ofizialetan. Lana Urresolaren lehenengo film luzea da, gaztelaniaz, frantsesez eta euskaraz egindako pelikula da. ¿Eres médico? Yo no, ellas. Euskal mitologia ardatz duen Irati filmaren aurrestreinaldia egin dute gaurkoan Bilbon. 5 urteko lanaren ondoren bihar iritsiko da Paul Urquijoren Irati filma zinema aretoetara. Niretzako Irati izan da amets bat betetzea, era batean. Txikitatik neuzkan euskal mitologiako obsesio horiek eta fantasiaren inguru obsesio horiek betetzea. Hitzeman egidak. Uteko, ular sendoa beharko du, dibertio nizaiteko. Pentsatzen dut horren herri txikia izan da, Euskal Herria, olako historio bat eukitea para la posteridad esaten dana sekulakoa dela. Eta orduen arrotasun handia erbaten dut. Bera kapitaina izan da, dago bere barkuan sartu gara, eta historio eder eta zail hau kontatzeko ze zaila izan da. Oso divertigarria pelikula hau egitea, ez? Eta sentitzen denbora guztian zerbait
historikoa egiten ari garela gure zinemarentzat. Norbaitek azken atxamatu. Eta kiroletan Mikel Irribarriak erretiroa hartuko du. Eskuineko belaunaren minak ez dio uzten bete-betean aritzen eta horregatik erabaki du pilota uztea 26 urterekin. Ia 8 urtez profesionaletan aritu eta 3 txapel irabazi eta gero. Belaunan espezialista eta mediku honenekin behin baino gehiotan egon naiz, tarte Mikel Sánchez, eta denen gomendioa argi izan da. Luzaron ere kirolana eta osasunei buruz hausnartu eta gero, esan behar hau nire kiroli bilbide profesionala martxoaren 4 amaituko dela. Indarrean dagoen, kontratu, bukauta. Bizitza hontan hartu behar izan dean erabaki gogorrenetakoa izan da. Pilotera nintzen, naiz eta izango naiz, ez naiz, kantxatatik gehiagi aldenduko egizan. Kantxan bi aldetan oso maitate sentitu naiz, eta hori bai taldekide eta bai zalei eskerri izan da. Eta, hau zapore gozo batekin izango diet, danai agur. Osasunako segurtasun zuzendaria lanik eta soldatarik gabe utzi dute Ikurren auziagatik. Izan ere, urtarrilaren 14an Sadarren gertatutakoa oso larritzat jo du zuzendaritza batzordeak ikusi. Eta horrela iritsi gara albistegiaren bukaerara, gaurkoan Kilimak taldearen Aske maitea bestiarekin agurtuko zaituzte gustatuko zaizuelakoan, besterik ez gure aldetik. Horiek izan dira gaueko albistegiak gurean gaur utzi dituena. Gogoratu guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eu satarian daudela eskuragarri. Ongi izan eta astelenera arte. Azulai